Ongi etorri Gaztetxokoko CEX zerbitzuko aholkularitza zerbitzu online edo bideo emanaldi hauetara. Zelan daramatzazue konfinamentua edo egoera edo ezoiko egoera hau. Seguru nago, hasierako egoera eta oraingoa oso ezberdina izan dela eta, denok edo gehiengoak ikusten dugun moduan, bagoazela gitzika hobetzen edo ohitzen egoera honetara, ezta? Jakin dakizuen moduan, CEX Gaztetxokoan daukagun Zornotzako aholkularitza zerbitzua da. Badakizu ezta? Bai? Jakin badakizuen ni nor naizen? Aurpiz? Bai? Badakizu ezta? Nian anaz, bertan barikuetan egoten naizen sexologoa. Bai? Zuengana gatoz, edo aste hauetan zuengana hurbilduko gara, sexualitateari buruz hitz egiteko, hilekoari buruz hitz egiteko, harremanei buruz hitz egiteko, pubertarari buruz hitz egiteko, bai? Azken finean, ezin dugunez elkar ikusi eta nik, kriston falta dakodanez zuengan, edo zuen kriston falta dakodanez, beste modu batzuk aprobetxatuko ditugu elkar harremantzeko. Aste honetan, sexualitateari buruz hitz egingo dugu. Eta, sexualitatearekin zerikusia daukaten gai ezberdinei buruz. Ia, gauzatzu bat, zer datortzue burura sexualitatea entzuterakoan? Seguru nago, askori, gorputz biluziak derrepente etorri zaizkiola burura, ez? Agian zortan egiten, agian genitalak, agertu zaizkio, aluak eta sakilak, seguru aski bi neska edo bi mutil musukatzen eta elkar besarkatzen eta imaginatu duzuela, besteren bateri pertsona transexual bat etorri zaizkiola burura, bai? Baina gehiengoak, hori ez, gorputzak, biluziak zerbait egiten eta zerbait erabiltzen, ezta? Norbaiteri etorriako burura norbanakoaren irudia? Bai? Ez? Guzti honekin, txortan egitarekin, musukatzarekin, identitatearekin, zerikusi handia dauka sexualitateak, baina ez da hori bakarrik sexualitatea. Gorputz bat gara, hori ikusten dugu, ez? Gorputz oso ezberdinak ditugu, genitalak baditugu ere, oso ezberdinak, aluak, sakilak, ez dago mundu osoan, sakil bi, alu bi, edo eta hobeto esan da, genital bi, berdinak direnik, mundu osoan, hor ez dago inolako edo ez dago pertsona bi berdinak direnik. Izaerak oso ezberdinak dira, pertsona batzuk lotxorragoak dira, beste batzuk errezagoa daukate, sozializatzeko erreztasun handiagoa daukate. Batzuk bizitza modu positiboagoan bizitzen dute edo hartzen dute eta beste batzuk ez horren beste. Hasi zarete pilatzen berez zer den sexualitatea? Sexualitatea beti pluranean erabili behar dugu. Hau da, ez dago sexualitate bakarra edo neska izateko modu bakarra edo mutila izateko modu bakarra mundu osoan. Orduan, sexualitateei buruz hitz egin behar dugu. Hau da, pluralean beti. Hau, zergatik, mundu honetan ez dagolako pertsona bi berdinak direnik eta sexua eta bakoitzaren bere sexua ulertzeko, espresatzeko eta bizitzeko modu pekuliarrean edo modu berezia daukagulako, bakarra, norbanakoa. Sexua esan dut. Zer da sexua? Beste kontu bat, sexu hitza. Zeri buruz hitz egiten ari gara, seguru nago sexualitatearekin berdina edo sexualitatearekin gertatu dana berdina gertatu zaizuela, ezta? Genitalak, gorputz biluziak, zerbait egiten, seguru nago. Baina berez, sexua esaten dugunean edo sexuei buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara garen horrekin, zerekin identifikatzen garen horrekin. Sexua da garena, sentitzen duguna. Ez daka zerikusirik hankatartean daukagunak edo horrek ez gaitu identifikatzen edo egiten dugunarekin. Horrek edo ez gaitu identifikatzen. Hau da, neska zein mutilak modu askotakoak eta oso ezberdinak daude. Hau da, badaude mutilak edo mutil identifikatzen diren pertsonak non gorputz femenino daukaten edo ez, eta baita berdin
nesken kasuan, badaude neska identifikatzen direnak, gorputz femenino daukatenak, edota gorputz maskulinoa. Eta hori gutxi ez badabe, bai, bakoitzak modu berezian identifikatzen da eta bizitzen dau bere sexua. Eta ez da bata bestea baino hobeagoa, edo ez dago mutil-mutila izateko modurik, edo neska-neska izateko modurik, ez? Hori entzuten duguna, kalean entzuten dugun mutil-mutila edo benetako neska edo zer den, ez? Denok gara benetako neska zein mutilak, ez dago bata bestea baino hobeagoa. Modu berdinean, desioarekin gertatzen zaigu. Hau da, bakoitzak modu berezian desiratzen dau. Badaude, mutilak, beste mutil batzuk desiratzen dituztenak, edota mutilak neskak desiratzen dituztenak. Eta alderantziz, neskak, beste neska batzuk desiratzen dituztenak, edota neskak mutilak desiratzen dituztenak. Eta oneri guztiari orientabide sexuala, edo desioaren orientabide sexuala deitzen diogu. Hau da, homosexualitatea eta heterosexualitatea entzunda daukagu, ezta? Seguru aski, noizbait entzun dugula, baina berez badakigu zer den. Bai, homosexualitatea da sexu bereko pertsonak desiratzen ditugunean, bai, heterosexualitatea, heteroezberdina, hau da, sexu edo beste sexua desiratzen dugunean, bai, eta badago bai, bisexualitatea, hau da, batzutan, edo pertsona batzuk, bai, desiratzen dituzte bai neskak eta bai mutilak. Baina, hasi gara berriz etiketatzen, ez? Homosexualitatea, neskak, mutilak, heterosexualitatea, zelako liada, ez da? Baina berez edo funtzean zertaz ari gara hitz egiten. Denok gara sexudunak, identifikatzen garelako, bai? Eta bakoitzak zer garen hori modu berezian eta pekuliarrean sentitu eta espresatzen dau. Eta honekin guzti honekin norbanakoaren izaera sortzen da. Hau da, sexualitatea. Eta badakizu ezertarako daukagun sexualitatea? Bai? Daukagu bat disfrutatzeko, bai gure gorputzarekin disfrutatzeko, zentzumenekin disfrutatzeko, harremantzeko, bai familikoekin, lagunekin, berez sozialak gara, bestearen beharrizana daukagu, bai? Eta baita be, hirugarrena ugaltzeko ugal aparatua daukagu eta bizitza eman edo sortu aldugu. Baina danok berdin? Ez, ezta? Lehen hasiera baten esan dodan moduan, ez? Bakoitzak disfrutatzeko modu berezia dauka. Denok ez dugu berdin plazerra bizitzen edo plazerra bilatzen. Denok ez dugu berdin disfrutatzen. Guztioi zaizkigu gustatzen bai neskak edota mutilak, ezta? Batzuei neskak zein mutila gustatzen zaizkio. Denok ez daukagu hilekoa eta ez da berdin bizitzen hileko hori. Batzuk seme alabak daukate edo nahi dute euki, beste batzuk ezin dute eta beste askok ez dute nahi seme alabak euki. Orduan, hau guztia deskubritzen joango gara gitzika gure bizitza osoan zehar. Sexualitatea jaiotzez hil arte daukagu. Eta bizitzako etapa guztietan, gureganako gauza asko deskubritzen joango gara. Gogoratu, berezia zarela zaren modukoa. Ez jatzuna gustatzen, zuk bakarrik alda dezakezu. Eta aske bizi nahi baduzu, eta aske maite nahi baduzu, zuk bebai, besteak aske izaten eta maitatzen utzi behar diozu. Gogoratu, sexualitateak errespetatzen ikasi behar dugula. Espero dut, gaurko saio honetan, sexualitatea oso argi gelditu izana. Elkar ikusi ezin badugu badakizue telefono zenbakia daukagula, edota emaila bai daukagula, eta nirekin jarri alzaretela kontaktuan behar duzuenean, bai? Besarka handi bat, espero dute asko disfrutatzea bideo honekin, hurrengo saiotan ikusiko dugu elkar. Besarka handi bat, da musu bana. Ondo izan, agur!